Arratzaldeon denoi. Bueno, hasi. Entzuten da, ez? Bueno, hasi ba. Bueno, gaurkun Elisabet Alberdi dakau bera, geoaz, bera markina bada, izatez. Eta lizentziaturi eta doktoretzi Euskal Herriko Unibertsitatean atazitzu zen, matematikan. Eta ordutik lehen bai ikastetxin, klasik emotxuz, bai batxi. Eta ondo entzuten da. Bai batxi ergun eta bai ingenieritzan. Eta behin hori eta gero Euskal Herriko Unibertsitateko ingenieritzan. Ez da interesatzen esan duten erdixaz. Elisabet Alberdi dakau goaz, bera matematika xe, lizentziaturik eta doktoretzi Euskal Herriko Unibertsitatean atata. Leharti bai ikastetxin batxillergun eta ingenieritzan klasik emon zitzu zen. Eta hortik Euskal Herriko Unibertsitateko Ingenieritza Eskolan, gaur egun irakasle modun da, matematika aplikatuko zailin. Eta beran ibilbidin zir, 60 bat lanetik gora argitaratutuz, bai ikerketako artikuluk, divulgazioikuk, liburuk, 80 bat aurkezpen inguru behitxuz, bai kongresutan, amen, atzerrexan, unibertsitateetan edo divulgazioiko beste bat ekitalditan. Eta beste post-unibertsitateetan be ikerketa egon aldixak eitxuz. Hala nola, Australien edo Saudi Arabien be egon da. Eta gaur egun Udako Euskal Unibertsitateko matematika saileko sailburu den, Norteko Ferrokarrile seguna da ezaute zuela kolaboratzaile da bebai, eta MBSI, aberrando esaten duten, Mathematical Modeling, Simulation and Industrial Applications, ikerketa taldeko kide be bada. Así que beste baik, hasien gozau eskerrik asko elitorte arrenda, zurina. Bueno, atzaldon, zentzuten da, ezta? Bai, eskerrik asko da elitorte garren, lehenengo eta behin, baitxe behar antolazaldiei, gonbidatzea arren, soser konteta, ezta, ikusiko dugu, ze kontetaten, eta, egin esan, ez neban esautzen elkarti, euri besatzen, ez neban esautzen elkarti, eta gonbidatzen jagasun batean, badutxak egiten abur bat web horrexan ikusten, eta behiz esan, izlari osoan, eta sorixon zutu da, eta horrexan izlari batzuk ondarro, ezta. Eta, nire aldetik, egiz esan, kriston aukeri da, hemen egotiz, normalin ez dut euskera zitzaldirik emoten. Nonos emoten bot, euskera batuan izaten da, nonos emoten bot. Eta, markina berbaitzen bana, nahi dago esan markinatik urran nagurlako dela. Hau da, jarraitzen ulertzen duela markina errez, bestelan, abeste hizkuntza bat, den edo euskal bizi aldatzen diko nema. Zeri buruz berba ingot. Jasone bani gonbidatena, ni matematika nahi txodierra, matematika aplikauan nahi txodierra, askotan aplikazioen baino geixa zentretela matematika zehatz horretan, hau da, aldanik eta emaitzaik onenak lortzen, aldanik eta zehaztasun honenaz emaitzak lortzen, horretan geixa zentratzen da gure bierra, nire bierra, eta honako, esan izango oso interesgarrixe, hori irakurketin eman nire buruz, ezta? Ordo oso zer interesgarrixe, behar bada. Eta matematikia zeriku dixo eguna, gai hau operatu neban, ezta? Gliomen modelizazio horiek, ontsa esango zerbizan gliomak, tumore batzuk die, eta batez be, gutzako, nitzako matematikari ikuspuntutik, darri horrekin egin orten koletila hori, hau da, erreakzio difusio ekuazioa, nitzako hori gliomak. Hau da, zelulak ez dakizer, beste gauza batzuen gainetik, nitzako ekuazio bat da, gliomak modelizatzen da bela, horregaik eta bezena, horregaik txikitin nortzen nahi zen hau, ez da, glioman modelizazio hori, eta matematikari modon, zein ekuazio da hori modelatzen da bena, erreakzio difusio ekuazio hori, ez da. Izenburu baitzi beste batzuk galdetu oste, eta ez neban nahi minbizia dolako izenburu generalista bat ipiniz, azkenin espektatiba batzuk sortzen dik, eta nik konkretuki glioma tumore honi buruz bakarrik noi berbaitza, orduan hori argi nahi neban jarri gatu aizen, ezta. Eta azkenin zientziako lanetan, eskertzeko da hori, nik eskertzeko egunkarrizitan irakortasunin bezta, orduan hause da zehazken nik berbain gotena, eta barkatuko uste zuen entzule askok, baina ni bat ezuen matematikako ikuspuntutik, hau da, salantzak egon aldizena biologia, kimika, medikuntza, publikora betxuko gu, ezta?
Baina, saiatuko naz, guk zelan ulertzu guzen matematikariso gliomak eta zelako formulak erabilialdi zen euren prozesu aldanik eta hobetuen aurre esateko. Orduan, hau izan da, azten naz, ezta? Azten naz, a ber, honegaz. Vale, ez dut notizetu. Oso ondo, orduan, zeri buruz berba ingot? Gliomen modelizazioa buruz. Gliomak zein eredu jarraitzen daren, horri buruz egingo berba, ez da? Zelan antolatu gotitzaldixe. Hasiko naz zenbait kontzeptu matematikoa moten, ez di izango oso astunek, edo aleginduko naz ez oso astunek, beharrezko dotezenak, balorazio egin dut, hori konturetzen izan, apur bat kontau diot, zer matematika dagoen gliomen atzin, ez da? Gero jarraituko glioma definitzen, bere euren eredue erakutziko bai, gliomen zailkapen bat egingot parametroen arabera, eta bukatzeko tratamenduen simulazioko datu batzuk, emango txuaz, tratamenduen eta modelo honen simulazioko datu batzuk, eta aldoten neurri zen, bebai konparako txuaz, dato kliniko batzukin, ez da? Konparetako, ia zelako emaitzak dauen eredu hau lortzen, ez da? Ia gai gazen, glioma horren prozesue aldanik eta hobetuen aurrezateko. Orduan, hauxe da jarraitzukoten eskemie. Orduan, eredu matematiko batetik aztena, eredu matematikoa eta ekuazio diferentzialak, ez da? Hortxe da gutzako glioma baten eta modelizazioako hainbat prozesutako giltze eredue, eta gero, eredu horretan askotan agertzen di ekuazio diferentzialak. Zer da eredu bat? Zer da eredu bat? Ez dagotenin zeri buruz harinaz berbaitzen. Eredu matematiko bat ez dagotenin, nahi esan sistema baten edo gertakari baten, sistema bat edo gertakari bat deskribatzeko tresna bat. Hau da, nahi dut, sistema batek zelan funtzionatzen daren esatien. Tresna esaten dutenin, gure mundun, matematikarisain mundun, hori ekuazio bat da, edo ekuazio batzuk dien. Ekuazio bakarra, edo ekuazio batzuk, ekuazio sistema esaten dugun, ez da? Parentesi hartin dut, da isilik neozteizen sustau. Ekuazio bat edo batzuk. Azkenik, zozer konteko eskuenak. Eta, zer da garantzizue eredu matematiko batean, zer da garantzizue? Ukibida kontutan, eredu horretan, sistema horretan, zeintzuk aldagaik eragiten daben, ez da? Zeintzuk aldagaik daukien eragina, zeintzuk aldagaik parte hartzen daben. Eta parte hartzen daben zein eratan. Askotan, zeintzuk aldagaik parte hartzen daben eta gainera aldaketa bat sortzen daben, ez da? Hau da, horrek identifikatie, benetan importanti da. Eragine dauken aldagaiak identifikatu bidi, eta eragine esatotari nahi esan sisteman aldaketaren bat sortzen da. Eta hori da jasoko da bena gure ereduek. Hau da, kapaz bana eredu horretan sartzeko sistema horretan, deskribatu nahi duten asunto horretan, zeintzuk aldagai parte hartzen daben, eredua aldanik eta errealena izango da. Askotan, ezin dutxua sartu nik nahi dut esan aldagai guztisek, ze ekuazioie asko konpliketan da, eta oso gatsa da ebasteko. Orduan, bai alegindu diot, behintzet, eraginik eta gundizena daukienak sartzen. Ze egon aldie, sistema horretan parte hartzen daben 1000 aldagai izan daigu, baina 1000 zenbaki handi bat da. Eta biher bada, konforma hominaz 10-rekin, oin 10 horrek aldaketa oso handizek sortzen badabez, ereduek nahiko ondo azaldukot matematikoki. Ados. Eredu esan da, eta esan dute bai, eredu horretan zeintzuk aldagai aldaketa eragiten daben, matematikari bati eta zientzietako beste dozeini bai, deribatu eta orte jaku burure, ez da. Deribatu zer da, batzuk entzungo zen duen, beste batzuk ez, deribada batek esatozte, zehozer neurri bat zelan aldatzen den. Orduan, aldaketa jarri dutenin testu horretan, matematikoki deribada bat dago. Ez dut ze importa, dakigun edo ez dakigun, deribada kalkuletan. Aldaketa bat, deribada bat da. Eta gero, zer gertatzen da? Eredu horretan deribadak agertuko dizela. Eta, ohikoa da, zientzietan eta ingenieritzan eta ekonomian bai, eta horren murriztu dut idazterakon. Ohikoa da, sistema bat edo zehozer azaldu biotenin, ekuazio horretan deribadak agertzia. Hau da, nik nahi jakin, eredu hori zelan aldatuko den. Zeintzuk aldagai parte hartuko daben, eta aldagai horrek apurtxu bat aldatzen badie, ereduen zer pasetan den. Eta aldaketa hori, deribada modun irakurtzen da matematiketan. Aurreruz. Hau esan da, orduan,
apur bat, lehenengo honetan, nahi neban argi geratu, eredu batek sistema bat azalduko eskule, sistema horretan aldagai batzuk parte hartuko dabela, interesa dauket jakitzen aldagai horrek zelan aldatzen dizen, ezta? Eta aldaketa hori deribada bidez idazten dela eta deribadak agertzen dizen ekuazio bat, ekuazio diferentzial bat eitzen dut zegule, definizio bat da bakarrik. Deribadak agertzen dizen ekuazioei, ekuazio diferentziala da eitzen zegu. Bueno, zelako pizen aldie ekuazio diferentzialak. Deribadak agertuko di, aldaketa horrek agertuko di. Oin izen alda, dauketela ekuazio diferentzial bat, nun bertako ez ezagune, topauna joten hori, kalkulauna joten hori, behar bada dago bakarrik aldagai baten menpe. Aldagai hori aldatzen bada, zure eredue aldatuko da, eta zure emaitza bakarrik dago aldagai horren menpe. Erarretako ekuazioei, daitza jaku ekuazio diferentzial arruntak. Kalkulau nahi da ez ezagun bat, bakarrik dagoena aldagai baten menpe. Hau da, aldagai hori aldatzen bada, zure emaitza aldatuko da. Orduan, deribadak, bertan agertzen dizen deribadak di arruntak. Gure hizkuntzan komatxo bategaz idazten dira normalian. Idatzi aldot, sintaxi guzia erabili aldot, baina komatxo bategaz ondo ulertzen da. Aldagai horrekiko, aldagai hori aldatzen danean, zelan aldatzen da zure intereseko kantitate hori. Edo bakurtxu bat, komplikautxu izan aldie, ekuazio diferentzialak, zeren bihar bada, askatu nahi dugun ekuazio diferentzial horretan, daukegun ez ezagune ez dago bakarrik aldagai baten menpe. Dago hainbat aldagairen menpe, hainbat zikotenin, bat baino gehiagoren menpe. Horrek esan nahi dau, horretako bat aldatzen danean, zure eredue aldatzen dela. Orduan, nahi badot neurtu horretariko aldagai bat aldatzean, zelan aldatuko da gure ez ezaguna, hor dago barriro derivatua, klaro, baina derivatua arrunta ez da derivatu partziala. Zen, hau aldatzen bada, emaitza aldatzen da, eta hau aldatzen bada bebai, eta hau aldatzen bada bebai. Orduan dagoz, kasu horretan dauket ez ezagun bat, hainbat aldagairen menpekue, eta bera jasan aldituen aldaketak dira aldagai horren menpekoak. Orduan, derivada partzialetak berbaitzen da. Bueno, adibide simpletxo batzuk jartzeko. Simple baina nahiko ohikoak dira eta behar bada ulertzeko nahiko errazak. Simple esateot, gu bitxe gazenok mundu zuen gauzenok nahiko errazak egun bizitzarelako, hortxe dauzela ekuazio diferentzialak. Adibidez, nun agertzen dira, adibidez, nun agertzen die derivatu arruntak. Esan dugu, ekuazio diferentzial bat dauket, ekuazio bat deribadakin, aldaketekin. Eta derivatu arrunta esaten badut, dauket ez ezagun bat bakarrik aldagai baten menpeku edana, ez da? Bolako ekuazio bat agertzen da pendulo baten adibidez. Hau da, gauza sofistikauetan pentsatu berri pendulo baten kasun, ez da? Dauket, zabaitzik pendulo bat zintxilizke, eta solta hoitxeot, Orduan, berak egingo da bolako mugimendu bat, ez da? Taka, kasu horretan, marroskadura getxi bat gelditzen da nart, ez da? Simulazio baten, suposatzen badut ez dagoela marroskadurarik eta hor egongo da pendulu, taka, mogitzen. Olako ekuazio diferentzial baten zein da ez ezaguna? Tita, deitxu gotzet, olako horraro bat, horra gertzen dena. Ez ezaguna tita da, eta bakarrik denboraren mente dago, Orduan, hor dauket ez ezagun bakarra izango dela honetxe pendulu vertikalaz zehan gelu osatzen daben, eta bakarrik dago aldagai baten menpe. Horregaz nahi esan zer, denbora ez dakizema danien, pendulu egongo da hemen adibidez. Ez dakizema danien hemen, gero hemen. Holan, ez da? Doi aldatzen bakarrik denboraren menpe. Gainera, bere deribadia idazten badot, nahi jakin, zelan aldatuko da angelu hori, denbora aldatzen den neurri zen. Izango zen, agur bat, matematikoki, isilik esan da, jaskasu honetan angeluaren derivatua denborarekiko. Esatozte bakarrik, angelu hori zen aldatuko da, denbora aldatzen doien neurri zen. Eta, bere atzin, mugimendu simple honen atzin ekuazio diferentziala da, hau da ekuazio diferentziala. Okiko gendun, pendulu horren, angeluaren bigarren derivatua, gehi gravitatea zati penduluaren luzera, bide askin uteta, tita bardin zero, ez da? Dena delakoa, bardin deust. Nahi esan da bakarrik,
Holako, hau da ez da nahi formuletan asko sakondu, bakarrik ikuspegi orokor bat emon. Holako eredu bat, holako ekuazio baten bidez modela baldala, ez da? Eta bertan ez ezagun bakarra dauela. Kasu honetan, momentu guztixetan horretxe gorputzek vertikalaz osatuko daren angelua. Eta angelu hori bakarrik dauela denboraren menpe. Orduan deribatu arrauntak agertuko dira. Bai? Hori izango zen, lehen jarri duten adibide bat, ez da? Eta ia, pentsaten mogu beste ekuazio baten, nun, dauketez ezagun bat, dauela aldagai bat, baino gehiagoren menpe, den esan dugunen arabera, aldagai bat aldatzen badut, horko ez ezagun aldatu egiten da, baina eske beste aldagai bat aldatzen badut be, aldatu egiten da, eta beste bat aldatzen badut be, aldatu egiten da, horria dauketez ezagun bat, hainbat aldagairen menpekue. Eta hor, deribadak edo aldaketak izen aldie, segun eta zein aldagai aldatu goten, aretxekiko, ez da. Eta, bai olako adibide nahiko bisual bat jartzeko, olako adibide bat izan alda, soka bat, esate baterako, dauketela tinko, mutur bisetan, dimentzio bakarren, soka bat, dauket tinko, eta, vibrazio batera izotzet, ez da, mogimentua, hau tinko da, baina vibrazio batera izotzau, ez da. Eta, soka horrek, hemen dauket tinko, adibidez, altzau itxota purtsua da, tak, mogi itxot, da, segun zelako zurruntasune daukezan, eta, holako mugimendu bat, hasieran behar dago hemen, gero bajatzen da, purtsu bat, gero barriro bera, gero gorantza, horre gongo da bibretan. Arkatu, ta, bai? Hori jarri goten modun, auki aldote beste soka bat, beste holako 3 puntu, eta barriro mobitzeot, eta hortxe jardungo da bibretan. Orduan, bibretan dagoen soka baten adibidean atzin be, ekuazio diferentzial bat dago. Claro, kasu honetan, zein da ez ezaguna, adibidez hemen deitzozet U hori izango zen, puntu bakotxak zein altuera eta dagoen, hau da, mengo sokako X jarri daigun bakotxa zein altueratara dagoen, bai? Eta hori egin aldot denbora ezberdinetan, aldiune ezberdinetan. Orduan, kasu honetan, opikoter ezagun bat dagoela espazioaren eta denboraren menpekue. Eta gogo nintzateke kalkuletan, sokako puntu bakotxak aldiune bakotxien zein altuera edo vertikal dauken vibrazio horretan, ez da? Eta, esaten dutenin vibrazio hori matematikoki holako ekuazio bat da. Egixe da, hau da, ez da asmo adibidite, holan da. Izaten da, bera, ez ezaguna vertikala esan dugule dela, denborarekiko bibider deribau diot, hemen bite jartzen motxuaz, nabileitzen deribada bat eta barriro deribada bat. Eta gero, konstante bat egoten da, konstantea zenbaki bat, bai? 2, -3, 19, nahi duzun zenbaki bat. Eta gero, barriro eukikot, gure ez ezagun hori izan dugule dela vertikala, errepikatzeot, barriro deribatuta X osagaiarekiko. Zer esan nahi goto negaz? Ekuazio diferentzialak, hau da, deribadak agertzen dizan ekuazio horiek, hainbat eredutan agertzen dizela. Adibidez, pendulo simple baten kasun, soka baten vibrazio horien, beru ezelan zabaltzen den gela baten, horreko ekuazio diferentzial bat da, eta abar, eta abar, eta abar. Bale, apur bat igule lurrerago bueltaute, espazixu baldin badaupek, hau da, guk burun daukegu zen deribadaik eta errezenak eta danok daukeguz gainera, danok daukeguz. Zeitzuk die, baldin eta badauket espazixue distantziz izan daigun, baina espazixue, jakin aldot, dana delako pertsona baten, espazio hori zelan aldatzen den, denborarekiko, ez da? Espazioa zelan aldatzen den, denbora aldatzen, koiesan neurri zen, hori deribada bat da, eta abiadura da izotzau. Orduan, neurtzosku, espazioaren aldaketa denborarekiko, bale? Hori zengo zen lehengo deribada. Eta gero, gainera, eske planteau aldot, espazio horren bigarren deribatu gabe. Eta gure burun, izango zen, abiadura horren derivatua, ez da? Eta izango zen, dana, derivada bisek, aldaketa bisek, bata bestian zer izan ipinitxe, izango zen, espazioaren aldaketaren aldaketa. Hau da, nahi jakin, espazioaren aldaketi zelan aldatzen den. Eta hor, sartuko nintzateke ondino, nahi gozue, 3. aldaketan eta 3. aldaketan, ez da? Adibide simple hori jartzeo, ze hemen agertzen dizen honek bigarren deribadak horretxen die. Hau, UTT da, denbori aldatzoten zelan aldatzen da U.
Eta hori da aldaketa bat. Eta nahi jakin gainera, aldaketa hori barriro eslan aldatzen den. Bale, orduan, behin aldaketa normala, nahiko horreza da ulertzeko, normala esatenin, behin aldazie, aldagai aldatzen denin, balixu eslan doain aldatzen, baina eske pentsau aldot baitxe be, daukesun hori, dela aldaketa bat, aldaketa hori zelan aldatzen da. Eta, hirugarren izan osan da aldaketi zein da. Eta hor datoz, deribadak. Hau da, hemen azpixen, jipiniko naukez, T gisa edo X gisa da nalako. Bale, orduan neurtzen dago, labur bildute, aldagai bat aldatzotenin, zelan aldatzen den zure ezagune. Ekuazioen agertu aldi aldagai bakarra edo bat baino gisa. Bale? Aurrera dut goi ez. Barkatu. Aurrera katzera. Hementxe. Listo. Ez que justo, beruz dauke aurrera itxeko, da ez da itxepintzetot, golutz izan bidabela aurrera itxeko. Holan programautena. Orduan. Ez da? Ni bai behitzet. Orduan, salto importanti jogu, gure aurkezpenin, txapa hau eta gero, aleginduna zela aldanik eta gitzien sartzen. Seguramente, ekuazio horiek jente askok daukeuz gurun. Ekuazio bat esatogunin, era honetako gauza bat iguruz, tresna bat iguruz harinaz, ez da? X gehiru nos da bost. Neure berbetan esan da, X gehiruri zema falta jako bost izeteko. Bi falta jako, ez da? Hori da ekuazio normal bat, ekuazio edoko bakarrik izena, eta danon burutan, dauena, ez da? Laro €1 daukaz, egun eukitzeko zema falta jatez. Ez da, X gehi laro gehi egun izango zen, ekuazio bat. Eta, nik lehenengoko diapositibetan nahi neban azaldu da, horreti ekuazio batzuk, baina eske badaz beste batzuk. Badaz beste batzuk, eta beste batzuk di ekuazio diferentziala. Ekuazio diferentzialetan agertzen di deribadak, deribadak agertzen di. Eta bertako ez ezaguna ez da aldagai bat, da barriro be funtzio bat. Eta funtzio hori egon alda ez ezagun bakarraren menpe kasurik eta simplenien. Baina egon alda ez ezagun bat baino gehiagoren menpe. Hau da, asuntu komplikau alda, pila bat eta pila bat, ez da. Orduan, nahi dugu salto ekuaziotik ekuazio diferentzialea. Eta ekuazio diferentzial bat horrako oso bat izan lehike. Dauketez ezagun bat, egongo dala X eta T-ren menpe, X espazioa nahi dago esan. Segun selekuten ezago esan, balixo bat daukela. Hor, idaztoten inolan, espazioa nahi dago esan izako X-ek. Eta T bat denbori, ez da. Orduan, segun eta zein dan T, segun eta zein aldi honetan dagoen, nahuen horrek ez ezagunek balixo dugu gauza bat edo beste bat, ez da. Orduan, holako ekuazio bat auki aldot. Nun, agertzen da, bera ez ezagune, asekaz, esaten dana. Gero hemen, aldagaia, deribaute, honen nahi dago esan, T aldatzen danin, zelan doi aldatzen. Hau da, hor sistema nahu mogitzen mot, sekosete jakoz ezagun nahi, ez da. Edo eta, agertu alda, lehen esan dugun aldaketaren aldaketa. Hau da, bi aldiz deribaute, ez da, espazio aldatzen bada zelan aldatzen dago. Eta hori aldaketio zelan doi barriro espazioarekiko, bai. Orduan, holako ekuazioen emaitza, ekuazio diferentzialen emaitza, ez da holako X txiki bat esan daigun, €80 daukazena, falta jatez egunerako, X berdin 20. Punto, hori da emaitza. Holako ekuazioen emaitza, bada, zure ez ezagunek, zema balixo dau, ez daki zelekutan eta ez daki noz. Bale? Zure ez ezagunek zema balixo dau hemen, eta gaur, eta hor, eta bixer. Eta hemen, oindala bi egun. Holako ez ezagun bat dauket. Hau da, daukezela pilo bat balixo, segun eta nun kokatzen zarin, zein X-etan zauesan, kasu honetan, eta ze momentutan zauesan. Bentaja bat dauko honek, oso komodu goitzen jate, niri, eta entzuli bai, espazioa eta denbora izetik aldagaiak. Ze horrek barik izan lehikez beste batzuk. Baina gliomen kasun be, espazioa eta denbora, horretxek agertuko dita. Komodu da, kontetako, baina izan aldi, beste dozein aldagai, behar bada, eziotenak adibidiain errez jarri, hemen mogitzen azenin, eta bixer zena balixo dau, eta hemen, biogun barru, bale. Baina komodu di, baina dozein aldagai izan alda. Bai, beste gauza bada, egun esateko ez da hain erreza, baina bi aldagai horren menpe da, eta esan aldozu. Eta honek balixo da benin, honen beste, eta honek honen beste, zena balixo da zure ez ezagunek, ez da? Orduan, ja ikusten da, ni pentsetot, bur bat konpareten dugu, gure oiko ekuazioie, hau da, betikue, kalinera altxogune,
Edo eta hau besti hau, bai, kalin dauela, vibrazio batzukin, vibrazio baten kasun, penduluan kasu, baina zailtasun ez dela berdina, imaginetot, ez da? Bueno, hori dako zein diferentzial bat. Hau da, ni nahi hot olako bat askatu. Gu nahi hogu olako bat askatu. Eta gainera nahi jakin, honek ez ezagun, ez zena balizu da ben, hementxe lekun eta hementxe denporan. Bale? Segitzot? Bale. Neko parte lodiseia pasagogu. Ni formulak segitzot, ipini bine bazen, ze azkenik gutzako di eguneroko hori. Ezin eban emon hitzaldi bat eure barik, alegin dukona, bakotxa aldotenik eta errezen transmititzen, ez da? Baina, beti geratzen da maila abstraktu bat hor, behar bada gatxada transmititzeko oskoi bebai, ordu betin konektetako, espasa honeta asunduta oso konektaute egunero bakosta bitzen da. Ikasle izatetzen nik ez hasi 3 egun aurretik, behar bada 10 bizuz apur bat kontzeptu lertzeko, gero ja mekaniki hartzeko, baina kokatzeko ze zatozte honek. Bai, ez ezagun bat aldatzen dena, honegaz aldagaixaz eta honegaz aldagaixaz. Holako ekosinio bat daukagu kasu honetan. Bale, parte matematiko txikixea hasieraku, listo. Gero barriro agertukoaku, baina ja horregaz urrengo komenperatute daukagu. Pasauko ga, bigarren partera, nik hasieran zen dutena, gliometan sartzen ga. Gliomak, zer di gliomak. Bueno, eta nik neure matematikari zan ezagutza apaletik nitzako gliomak testu modun, hortxe dago esan Pilar Urti barkatuko zuen. Formula aldetik geixa konta baldot, baina glioma bat zer da, bolan. Nire berbaz esan biko beneu, buruko tumori di, burun sortzen dizan tumorik die, errez zabaltzen di bertako zelulak beste leku batzuta, errez zabaltzen di bertako minbizi zelulak beste leku batzuta, eta, eredu matematiku, hau da, jarraitzen dabe, deribadak agertzen dizan olako ekuazio diferentzial bat, ez da? Eta zehazki jarraitzen dabe erreakzio-difusio ekuazioa. Horretxik jarraitzotzie, ontsi ikusiko guz, nahi daben zan termino bakotxak, eta abar, bale? Orduan, gliomen kasun esan bebai, nik irakurioten agaitxik eta hori, burun sortzen dizen tumorien, 150 inguru suposatzen dabela. Bertan, burun sortzen dizen tumorien 150. Hau da, horregaz esan daiot, beste tumorek eren mota batzuk beba dago esela, buruko tumore batzuk izan aldizela bebai beste leku batetik, gorputzeko leku batetik, minbizisek ara salto egin dabelako, eta olako gauzak. Orduan eri, tumore primarizu bertan sortu dira. Eta erdixe inguru olakuk dira, burun sortzen dizen erdixe inguru olakuk dira. Zer nahi hau kalkulau gliomen kasun, lehenko horreukioten ez ezagun horregaz jarraizute, nahi hotena jakin da, buruen, garunien, esan daigun, zehatzago, garunien, leku baten eta momentu baten, X espazioko toki baten eta aldiune baten, zenbat minbizi zelula dagozen. Hori da nahi hotena kalkulau, bale? Ni nahi jakin, garun baten ipini, eta hemen gaur zenbat minbizi zelula daz. Hemen zautenin, garuneko hainbat puntutan, Infinito punto B zindot konsideratuz, gero lanan biot matematikoki horrekin, 1000 punto, nahi zatxuaz, 7 punto baina, bale? Orduan, aldamik eta punto geixenetan, edo, punto bitxigaz emaitza hona lortuko got oso ondo, merkie da, esan daigun. Egotena da, jakin, burun, espazioko leku bat konkretu batean, aldiune konkretu batean, zenbat minbizi zelula egongo dizen. Orduan, gure ez ezagune ekuazioen izango da, C deitzutzet, sin más, esaten dena. Eta esan uste bakarrik, zenbat zelula dago zen. Tan simple como. 5, 10 milio, 40 mile, hemen zemat, hor zemat, 4 egun barru, holako gozoan nahi jakin, bale? Matematikoki, klaro, ez bestera baten. Orduan, demagun, klaro, garune 3D, hiru espazio tridimensional baten dago, ez da? Daukez bere 3 osagai, X, Y, Z, bai? Orduan, demagun, guk oinarte dakigun ikesiogune, gaur, amentxe, aldagai bigaz, ez da? Demagun, bat D eredu bat dauketela, hau da, lerro bat dauketela, dimentsio bakarrekue. Lerro bat dauketela, dimentsio bakarreku. Eta nahi jakin, hemen, zenbat minbizi zelula dago zen, gaur, adibidez.
eta lerron jarraitzeot, eta hemen nahi jakin, zeman minbizizelula dago zen gaur, edo hemen di 2 egunetara. Eta hemen nahi jakin, zeman minbizizelula dago zen hemendik 4 egunetara, baina zuzen bat, ezta? Orduan, ze pasatzen da eredu horretan? Agertzen di 2 aldagai, agertzen da espazizue, eta agertzen da aldiunia. Zain nahi jakin, hemengo puntu batzutan, aldiune konkreto batzutan, zenbat minbizizelula dago zen. Kasu horretan, bat deitzu hozet, eta gero noi salto hotxu bat emota irudera, eredu matematikun 2 termino egongo die, 2 batu gai, gauza 2 batu bieko doguz. Bata izango da difusiñoko batu gaia, ezta? Eta bestea, erreakzio, difuzioa. Bestea izango da erreakzioko hemen gorriz jarri dutena, baina difusioko hasiko ga. Difusiokuk, naure berbaz esan da, zer esan nahi dau. Zelulak, tumore zelulak, zelan mobitzen dizen. Hori izango zte difusiñoiek. Zelan zabaltzen dizen, zelan mobitzen dizen. Eta, matematikoki, izango da, zelulako puruan aldaketi denborarekiko, hau da, denbora aldatzen goi esan neurri zen, zelulako puru aldatzen doie, eta zelan doi aldatzen. Denbori aldatzen doie neurri zen, zelulako puru zelan aldatzen da. Horrek esango zte adibidez, 3 egun barru egongo dizela 10.000 zelula geixa, edo eta 5 egun barru egongo dizela 700 geixa, era horretako termino bat izango da. Denbora aldatzen da neurri zen, zelan aldatzen da zelula kopuru. Eta, bere ekuazioei hauxe da. Konstante bat, deitzutzet, numero bat, eta gero, barriro agertuko da gure ez ezagune, aldaketian aldaketie, hau da, eta espazioarekiko birritzen deribetan zelan doi hori aldatzen. Orduan, denborarekiko zelan aldatzen da, eta espazio aldatzotenin birritzen esan da egun, lan harin esan da, zelan aldatzen da. Eta esatozte, neure berbakin, matematikei jamarik bai zelan doi izan mobitzen esan da egun. Eta gero, beste termino bat egongo da, onarte ikusten dago iku, ez da, mugimendu azken baten, beste termino bat egongo da, erreakzioa deitze jakona, da hemen agertzen da, ro deitze egune, zenbaki bat, bider C, zenbaki bat bider C, eta horrek esango zte, zelan doien zelula kopuru gehitzen, bai? Hau da, gaur daukaz 5 zelula, esan daigun, zelan doi hori gehitzen. Biderkatuko dau, gaur dauketen zelula kopuru, numero bagaitxik, eta esango zte, adibidez, 3 egunin, eitxe jatzule zelula kopuru bikoiztu. 60 egunin bikoiztu. Orduan, 2 termino dautez, bata da mugimendu, zelula horrena, eta besti gehikuntza. Eta hauxe izango zen, baldin eta gure zerebru lerro bat balitz, edo bardin dozte, lerro baten nahi jakin zelan doien, zenbat zelula daukedazan espazio leku bakotxien eta momentu bakotxien, izango zen bere ekuazio hori baten, dimentzio bakarrian, ez da? Nun, suporatzeot, identifiketako gai gazela, derivadak, aldaketak, denpori aldatzen da neurrixen zelan doie zelula kopuru aldatzen, edo eta espazizu aldatzen doien zelan doie zelula kopuru aldatzen, eta hori aldaketioi gainera zelan aldatzen da. Ben esan dutena, adibide simpliaz, espazizu abiaduri, eta gainera abiaduri zelan aldatzen da. Hau da, espazizuan aldaketi zelan aldatzen da, azelerazio horien. Pasatzen da honek ez daukiela izen berezirik. Ez daukiela, baina izango zen azelerazio bat, abiadura bat izango zen, ez da gure burun horra terminu, baina euren baliokidik di, euren aldaketian antzeko gauza bat emoten dabe. Ze pasatzen da baina, garunek irudimentzio daukezela, orduan eredu apurtxu bat bardine da, baina derivadak di apurtxu bat komplikago bet. Ze, klaro, eukibiot kontutan, zelula kopuru C, nahiotela jakin, edo zain aldiunetan T, lehenko modun, baina hauek izau, hemen apurtxu bat baltzau ipiniot, adirazteko vektori izango dela. Hau da, hori X izango da, X honetan, Y honetan, Z honetan, hiru osagaiko vektore bat, ez da? Hau da, nahiot jakin ja, kokatuko naz espazizun, hau da, gure garune, eta nahiot jakin hemen gaur zenbat minbizi zelula dago zan. Eta nahiot jakin hemen bizer zema dago zan.
Eta hemendik eta egunera zenbat dago zan. Hau da, jar naiot, hau da nagoa barkau. Lehen lerroa zeioten bardine. Bale, eredu da total bardine. Pasaten da, deribadaredik total bardine. Pasaten da, ez da bardine, hemen bi aldagai daukaz, eta hemen ja x honen barruan irudaz. Zeren, zeugikot espazioko puntu bakoitzeko hiru osagaiak. Bai, hiru osagaiak. Orduan, deribadak olako itxura apur bat, satarra hartzen dabe, baina goikoan bardinen nahi dago zan. Difusiñoko termino bat eukikot, zelan doa izan zelula mobitzen esan goztena, eta gero hemen gorriz, zelan doa izan zelula gehitzen. Eta bakarrik kuriosidadez, interesten mahatzue, hemen dagoen hau operatzari hau, deribada adierazten dau. Pasaten da, deribada, X horrekiko, beltzez idatzioten X horrekiko, zeinek dauk eziro osagai, nabla deitze jako. Eta horrek eizatoztena da, X hau bada, hemen zier noienin zelan doi zelula kopuru, eta hemen zier noienin zelan doi zelula kopuru aldatzen, eta goruz noienin zelan doi zelula kopuru aldatzen. Ze behar bada, hemen zelula geixadaz, hemen baino, edo hemen baino, kokatu itxen hau espazizioan, kokatzen hau, edo zein aldi honetan gaur, hemendik egunera, eta abar, bale? Orduan, hause da, gliomen eredu matematiku, erreakzio difusiñoie, nun agertzen di simplemente bateko kasu baliz hausi izango zan, danok irakurteko modoko ize. Agertzen di nabla, kapur bateko zinoi zikindu itxoskue, zikindu kapur bat atzeraka dimoten dau, baina bakarrik adierazten dau espazioko puntu horretan zelan doien zelula kopuru aldatzen. Bueno, hemen txeitxea deskantzotxu? Zer deskantzotxu izen dut hartin, ez da? Da gero jarraitzugu. Bueno, onartzen du gaia. Gliomak, erreakzio difusiñoko zinioie, zer nahi hau jakin? Nahi hau jakin, espazioko leku baten, X deitzuko zen, apur bat baltsuaz, zateko hiru osagai daukezela. Bale, hemen, hiru osagai daukezela. Eta edozein aldi honetan, zenbat tumore zelula daukezan. Hori izango da gure ezagunen, C deitzuten, C, espazioaren eta denboraren menpe. Eta lehen ikusi dugu bebai, hauxe izango dalako zinioie. Difusiñoko termino bat, zeinek apur bat espliketozte, apur bat, neurograkin esan da, gliomak zelan doi izan hor bat abestiatz tiki mobitzen, eta gero, beste termino bat, erreakzioku tumore zelulen gehikuntza esan goztela. Hemen txe dauketena, gale. Horretaz gain, zer gehiago jakin biot, eredu honen emaitza lortzeko. Bueno, jakin behar zuten di, inguruneko baldintzak lehitzen di. Ingurunen nahi esan, gainazala, kontorno, ingurunen, gainazaleko baldintzak nahi jakin behar zuten die. Gure adibide konkreto honetan, nahi otena jakin da, garunan gainazalin zer pasetan da. Era honetako ekuazioa ikaskatzeko, derrigor bizitzen olako informazio bat. Ekuazio diferentzialak aldagai bat baino gehiago daukesenak askatzeko, jakin biot, ingurunin zer pasetan dan. Eta bebai jakin biot, momento konkreto baten, zenbat tumore zelula dauketezan. Hau da, momento konkreto baten, zurez ezagunek ze balixo dauken. Zozer jakinen biot. Horretak gauza bizek jakinen bizuaz. Orduan, gliomen kasun, garunan gain azalin zer pasetan dan jakitzeko, bere ekuazioa da hause ez da. Hose agertzen da. N hori da garunarekiko vektore perpendikular bat, eta gero beste hau, lehengo deribada famosu espazioarekiko, bai? Zatoztena da, bi vektorien arteko biderpeti 0 dela. Hau da, vektori perpendikularra di. Eta askoz ben normala esan da, nahi daguzan, tumore zelulak burutik ez dabela urtengo. Ez dauela kanporako fluxuik, hori izaten dago. No hay flujo saliente, esaten da erderaz. Orduan, ez da kanporako fluxuik. Zelulak mobiduko di, baina garunan gaineko partia joten da, hortik ez doiz kanpora. Hori zatozte inguruneko baldintzi. Eta hori, holantxeik idazten da. Ez da bestik. Eta gero, jakin biot bebai, hasierako baldintzak. Hau da, gure T adibidez 0 danin, 0 jarriot, baina izan da, laugarren egune, amargarren naizune. Aldiune baten, 0 jarriot, hortxe, ipintxegarren hasierako baldintzi, baina izan da beste momentu bateku, baina hori momentu izango da, zutzako hasierako baldintzi hori marketen da bena. Espazioko edozein puntutan, zenbat tumore zelula dauketezan. Hau da, hasieran zer gertatzen da hor. Zenbat tumore zelula da hasieran. Eta hortik aurrera, kontadora martxan jartzen da, eta nahi jakin hemen dibostu egun barru zer, eta abar. Orduan, ekuazioiaz aparte,
bi datu eskatu behar izaten di. Bata beti da bardinak, gliomen kasun, zatoztena, minbizelulak barruan mantenduko izela, kanporaztua izela. Ez dagoela kanporako fluxuik. Eta besti, esan biztezu, momentu konkretu baten zema dago esan, espazioko puntu bakotxin, esan daigun bakotxin, edo askotan esaten moztezu, zozer aldugu. Eta, bueno, apur bat unidadik eta jarri ipintxe garren, hau ro lehen deitxu egune, zelulen gehikutza tasa, zelan neurtzen da, bat zati egun, nolako zenbaki bat egongo da hemen, gure tumore zelula kopuruai biderkatzen. Eta gerote, difusinoko efizienti, neurtzen da zentimetro karratu egun. Nahi dago esan, egun bakotxin zure tumore zelulak zenbat azalera abarketako kapaz dizen. Zentimetro karratu egun. Hau da, 5 zentimetro karratu egun. Egun bakotxin, 5 zentimetro karratu geixa abarketako kapaz die. Beste, ez dakizemat abarketako kapaz die. Horrek izaten die euren unidadik. Zentimetro karratu esaten moduen, edo zein, espazixu neurtzosten zozer, berbi eta gero hemen denbori neurtzosten zozer. Egune, urti, asti, segundu, holako gauza, denbori neurtzosten zozer. Aurrera. Hau jalen azaldute gatu da. Zer gertatzen da gure hemen super ereduen. Politxo doi lamoten dau, baina, pasatzen dena da, garuneko eunek, eredu honetan, suposatu dutela, garuneko eunek homogeneu dizela. Hau da, nabil suposatzen, hemen agertzen da D difusinoko efizienti bardine dela garuneko edozein tokitzen. Nabil suposatzen, D hori, zenbaki bat izango dana, da bardine edo nun garuneko edozein tokitzen. Eta, hori ez da zehatza. Halan eta guzti, esan bida, naiz eta hemen D honetan bekatu hori dauketan, zen nabil suposatzen, garuneko edozein lekutan balixo bardine daukela, halan eta guzti, nahiko emaitza honak emoten dauz eredu honek, bekatu txiki hori aukiarren nahiko emaitza honak lortzen di. Orduan, zebazeten da, benetan, ereduren nahi bota putxu bat hobetu, suposatu biotela D hau, dauela, segun eta zein lekutan kokatzen gazen garunin, aretzen menpe dauela. Hau da, difusinoko efizienti, hemen izango da gauza bat, hemen beste gauza bat, hemen beste gauza bat, hemen beste gauza bat. Eredu apur bat komplikau itzen da, baina erreal hau da. Ze pasatzen da eredukin? Apur bat, oreka bat topo bigar esaten da, realidadi eta askatu alizeti. Hau da, emaitzak lortu alizetian kason. Hau da, zure eredu apur bat simpletxu hau da, baina nahiko emaitza honak emoten badauz, oso ondo. Eredu bat erreal hau ez hartu guz dato, gero eta erreal hauek eta abar, gero oso gatxaba da, bere soluzioa eta opetako, ez da askotako balixo be. Orduan, apur bat horrekituko biot. Askatzeko kapaz izen biot, eta gero nahiko emaitza honak emon da izezela. Bezi gure jate interesetan emaitza oso honak emoti, baina emaitza lortzeko egon biot zain, 2 urte. 2 urte egoteko zain emaitza oso honen zain iztozte mezi. Ostea, emaitza politxek lortzen motxua gazte betin, personalmente nahi xo gazte betin emaitza politxek lortu, ez da? Ez padalako errore negargarririk. Orduan, hemen, goiko eredun, errore txiki hori eitzen egonga, nahiz eta emaitza politxek egoten da bezan, eta hau suposatu biko gendun. Eta hau suposatuko gu amendik aurrera gainera. Hau da, hori sartu ingo gu, hau da, lai gozo, venga, sartu, abertzen lanko motze gazen. Garune apur bate kokatzeko, olako garun bat eukiko gendun, eta, klaro, esan dutenin, horko zenbaki hori D, zelan zabaltzen dan, ez dala bardine, zelan zabaltzen dizen zelula, hemen, edo hemen, hau da, leku guztixetan ez di bardin zabaltzen, zer auki bida kontutan, garune dauela eun ezberdinekin osatute. Eta, hemen ja nire ezagutzi oso murriztu da, egiz esan. Orduan, da materia gris eta materia zurixe, ez da? Materia, hemen sekzino bat ipiniot, garunana, materia grese batez, hementxe kanpoko partetik eta da, zurixe bestetik, eta apur bat portzentaiak ipintxegarren, zer iri bai balixoste eredu jakitzeko, zema da bakotxetik, hau da, zer iburuz gabiz berbaitzen. Zer, klar, esaten moztezu, materia grise eta la bakarrik garunan euneko bixe, ez du, lagada igonde egondan modun, leku guztixetan dala bardine, eta listo, ez dugu geixa komplikauko eredu. Klar, esaten moztezu, erdi eta erdi dizela, zadetu, venga, sartu hondik hau, orduan, hori da egoeri. Ze portzentaiatan da bat, ze portzentaiatan da besti. Berai, euretako bat oso txikixe bazan, ikutu den eurengo ereduik,
Pasaten da, nik irakorten arabera, materia grese 160 inguru da, materia zurixe 140 inguru da. Eta, klaro, minbizi zelulak ez die bardin zabaltzen, materia gresin edo zurixin. Portzentaia nahiko haundixek daukezelez materia bakotxak, kontutan hartuko gu ere duen. Materia gresin zelan zabaltzen dizen, eta materia zurixin zelan zabaltzen dizen. Ze, bisek nahiko portzentaia esanguratzue daukie. Ixe erdit erdinga, kontutan hartuko gu. Orduan, zer egingo gu? Sartuko gune da, bakarrik, hause aldaketi hau, D, koefiziente horiek izan menpe, segun eta zuk, zelekutan zago esan, segun eta garunin zelekutan kokatzen gazen, nahiot jakin hor zelan dan, zelan zabalduko dizen zelulak, hau da, zein da bertako difusinio koefizientik, eta bereiztuko materia gresin egoti edo zurixin egoti, hoxe bereiztuko gu, bale? Hau komentaute gatu da, apurua zelako zelulakin eta dauzan osatute, ni baino geixa, biologo medikuk dakizue. Interesetan jatena da, batez be, aldaketa txiki hau hor sartzeko, nitzako esanguratzu da. Eguneko 60 da berroa izaten moztezu, sartu egin dago. Den zauten, eguneko bosta baliz bakarrik zaratzen, horren beste biherre, eguneko bosta konsideretako, eguneko 80 bosta duke, oso ezberdintasun handixe bada, batin eta bestin, baina, kasu honetan, ixe erdi zenetan, konsideragun dugu. Eta konsideragutzen da. Eta zelan kalkuleten di formula horretan agertzen dizen parametrok. Hau da, hemen agertzen dizen parametrok, bi agertzen di bakarrik, D, eta hoxek gehikuntzi, arro, deitzogune, bale? Alde batetik, esan dugu modun, espazio heterogeneon kokatuko ga. Hau da, bai goi ez konsidereta, ia bagagoz, egun zurixetan, edo eta grisetan. Materia zurixen edo materia gresin. Eta, zelan kalkuleten diolko parametro? Arratoietan, ordenador bati, hau ordenadora kalkuletozko guri, formulak eta ondo sartu bidi, simulazioiko kodiguen bizu eta abar, baina, dato batzuk bitxuaz, horrek funtzionau da izan, ez da? Orduan, zelan kalkuleten di horre parametro? Arratoietan esate baterako, in vivo esperimentutan, D kalkuletan da, hau da, difusinio koefizienti zein da, eta alde batetik, zurixin, materia zurixin, difusinio koefizienti da gresin baino bitxik egunera bitxartin haundiz haue. Horregaz, esan, materia zurixin, askoz barina, mobitzen dizela glioma, tumore, zelulak. Gizakixetan bardine da. Materia zurixin, harina mobitzen di. Hau da, difusinio koefizienti haundiz haue da. In vivo, hau da, arratoien daukuz bizik eta neurketak etxosuz, materia baten eta bestin, erakusten dabe, hau dala, hau izan leikela, nundik eta norako handiago bat, ez da? Eta gizakixetan zer, gizakixetan nahi hogu ikusi zela nahi txendan asuntu hau, ez da? Eskanarra modoko irudi teknikak erabiltzen di, ez da? Jakitzeko parametro horren balizu zein dan. Hau da, zelan doi izan zabaltzen eta zelan doi izan gehitzen. Bi parametro horrek, zabaltzen, gehitzen, zelan doi izan. Orduan, baitzen da, holan, sekzinoka gure garune tiki mobidu, osea, irudisekata, taka, irudisekataten goiez, eta, adibidez, hemen ipiniotena, izango zan, mentxe egioten argazkixe, ez da. Normali irudi teknikak, zelako zehaztasunaz, normalin, hemen agertzen da nolako kubotxu bat, hiru dimensioien, kubotxu bat, izaten da, lau milimetro bider lau milimetro kujarriotamen. Normalin, 2-5 milimetro bitxartien. Hau da, daukegu solako kubotxuek, 2 milimetro bider bi edo 5 bider 5, hau da, 2-5 bitxarteko kubotxu. Esan daigun, 8 milimetro kubikoko kubotxuek, edo eta 5 bider 125 milimetro kubikoko kubotxuek, kontroletegu olako hasiera baten kubotxuk, baina benetan olako irudi bidimentzinoko baten got eta kontrolauko gu, hemen kasun, hemen, zemarri bizi zelula dago esan. Eta holan sekzinoka irudi hori atata, itzen dana da jakin zenbat bizi zelula dago esan, posizio konkretutan, eta baitxebe tumorian fornie zein dan detektago, ez da? Orduan, gizakitan olako irudi teknikak erabiltzen eta irudi teknikak badanok ulertzeko modun holan funtzionetan dabe.
Zenbakisek ipintzeko gure bi parametroei, difusiñoi eta gehikuntzai. Glioma oso txar baten kasun, esaten dabe datu klinikuk, hau da, benetazko gaixukin egindako kalkuluk, 60 egun ingurutan bikoiztu ditzen dela glioma horretako zelula kopurue. Orduan horrek emoten dau, gehikuntza tasa bat, gitxi gora bera 0,012 egunekue. Ez da zatiketi zehatza, zati 0,016, baina gitxi gora bera media batzukin. Ze gaixo baten da 0,012, beste baten 0,015, beste 0,017. Hau da, 60 egun buelta horretan glioma oso txar bateko zelula kopuru bikoiztu ditzen da. Horregaz jakin aldot, zein dan gehikuntza tasa, bale? Erradixoa dagokionez zer paseten da. Bebai, datu klinikuk erakusten dabe, glioma bataz beste, 1,5 zentimetro haunditzen dela bere erradixu, 180 egunetan. 1,5 zentimetro haunditzen da bere erradixu, 3 hilebetin esan daigun, 180 egunetan. Orduan horrek emotozte, gliomian abiadura bat, gliomi zelandoien azten, egiz esan, gliomako zelulak zelandoi izan mobitzen, zatozte, zelandoi izan mobitzen, zelandoi hori zabaltzen, lehenko difusiñoko koefizientia dute. Orduan, abiadura bat lortzen da hor. Honekin datukin, itxigora bera 8,-3 zentimetro eguneko. Horren beste mobitzen di gliomako zelulak, datu klinikun arabera. Bataz beste, bai. Eta gero, urbilpen bat erabiltzen da zetako, falta jakun T difusiñoko parametro hori kalkuletako, ez da? Orduan, kontroleten dana da benetan, glioma zela mobilu izan, abiaduri kontutan hartute, bale? Hau da, kontutan hartute, honen beste egunetan, zenbat handitzu da bere erradixu. Eta gero, formula hori erabilitze, Fischer-Kolmogorov-en formuli da, bai? Kalkuletot, abiaduri berbi, zati lau bider ro, eta abiaduri eta ro daukaz apunto, zatiketan sartzeko prest, eta, materia greisin, hoxe moten dago bitxi gora bera, 1,3 zentimetro karratu egun. Hau da, egun bakotxin horretzen beste azalera abarketen dabe, esan daigun, horrek zelulok, materia greisin. Eta zurixin ze pasaten da, datu klinikun arabera bebai, abiaduri zurixin greisin baino bi irubiderra ondixaue da. Ondorioz, barriro formula hau erabilitzea, hemen goixen agertuko zan, bi berbi, hiru berbi, lau beratzi bitxartin, difusiñoie, materia zurixin, ondixaue. Orduan, datu klinikukin, kalkuletan die, gehikuntzi, abiaduri, eta abiaduri dauketela, matematik bideotapur bat, eta difusiñoko koefizienti kalkuletot. Orduan, holan, jakin aldot. Zeintzu dizen, gure lehengo taka-taka hemen agertzen dizen, hau ez ezagun hau eta hau ez ezagun hau, gehikuntzi eta difusiñoi ez zelan doiez. Ze besti ez ezagun da, hori da nire dutena lortu, baina hemengo zenbakisek, eta hau jakin emigotxuaz, datu klinikokin jakin aldot. Hori dakitela, zelan kalkuletogu, ikusi egun eredu horretako soluzioie. Baitzen dana da, gure garune olako kubotxutan banatzen da. Kubotxuk esatotenin, boxel dauki izena benetan. Pixelera oso itxutega, bi dimentzioien pixelak agertzen dizta. Hiru dimentzioien agertzen dizan kubotxuk, boxel izena daukie. Eta lehen ezagu, adibidez, eskanerrak eta 2-5 milimetroko aldeko boxela kontroleten da bezena. Bani nahi dutena jakin da, gure eredu martxan jartzeko matematikoki, gure garunin, zelan dugu zan eunek, hau da, nun da materia zurixe, nun da materia grise. Zezan dugu horren arabera difusiñoie diferenti izango dela. Orduan nahiot, garunan olako mapa bat dauki esan daigun. Eta, mapak daz einde, ez edo zein webgunetan, adibidez hemen, BrainWeb da database bat, eta bertan, 1 milimetro kubikoko zehaztasunaz, hau da, milimetro kubikoko olako kubotxu bateko, bakotxian, garuneko bakotxian, esate osku zenbat materia gres eta zenbat materia zuri dagoen. Hau da, esaten dau, olako kubotxu baten, ze portzentaia dagoen materia grese eta materia zurixe. Eta geroia simulauzuk nahi zu modun. Normalizelan simuleten di horrek, hartzot kubotxu bat, eta hemen zema da zurixe, zema da materia zurixe, zema da materia grese. Ikusten dut, uneko laro gehize da grise, griseko koefizienti sartzot. Euneko laro gehize da zurixe, zuriko koefizienti sartzot. Simulazioa hola nahi txou. Erdi eta erdi, erdi eta erdi bada sartukot.
erretixe materia zuriku, erretixe materia griseku, adibidez, hau da, erabaki bat hartu diot. Ze, klar, motoste brain web honek, garunan web honek, olako kubotxu baten, zema materia zuri, zema materia gris. Bueno, nik erabakixe hartu diot. Hor ze konsiderako dagoela ardun, zurixe batez be, edo grise batez be. Vale? Eta holan, eitxoguna da, olako garun bat sortu. Kubotxukin, boxelakin. Bai? Gitxi gora bera, hau datu, guztete jaten hori be, zebesti bueno. Eta holako zona boxelekin nahitzen da bierra. Holako zona kubotxukin nahitzen da bierra. Garunan volumena gitxi gora bera estandar, honek die, bataz besteku. 1200 zentimetro kubiko inguru da garun bateko volumena, ez da, paseten dugu milimetro kubiko eta milimetro kubiko. Eta esan dugu hartuko guzela kubotxuk milimetro kubiko bateko, orduan hartu biko guz 1.200.000 kubotxu. Hau da, jakin bikot, buruko 1.200.000 puntutan esan daigun, baina puntu zatotenin kubotxu, zenbat materia gris, zenbat zuri dauen, eta gero hortik erabakiz hartu, koefizient irabiliko zuriku edo griseku, eta nire ereduia itxuri hartzen doie, matematikoki itxuri hartzen doie, holan doie itxuri hartzen. Aurrera, zailkapen bat, eta zelako bizen lehik ez honek tumorik. Esan dugu, koefizienteri diguzela, datu klinikutatik bataz bestekuk lortzu guz. Ez da, gehikuntzi eta difusiñoi ez, zelan doiez gehitzen zelulak, zelan doiez mobitzen zelulak, horretxe bisek. Ipinio guzor datu batzuk, bebai, ez da? Oso txar baterako honen beste gehitzen da, eta ikusio guzenak, ez da? Materia zurixin, 4 bider haundixau eta difusiño koefizienti, eta abar. Eta ze pasate jakuek gliomai, segun eta parametro horren arabera, ez da? Zailkatu aldoguz, gliomak esaten oso txarra dizela, hau da, bizi iraupen laburra edaukiela, edo bizi iraupen luzio edaukela, eta abar, ez da? Zeintzuk die, bizi iraupen gitxien, txikixena dauken gliomak. Zailkapena, bi parametroen arabera itxot, eta maila altukuk. Maila altukutan ze pasaten da? Parametro bisek haundixe dizela. Hau da, gliomi harin zabaltzen da, eta gaina zelula kopuru harin asko gehitzen da. Horredi, txarrenak, bizi iraupen txikixena daukienak. Pronostikoi txarrena daukienak. Gero, maila hartan eginekutan, bi kaso daz. Bata da, asko gehitzen die, baina gitxi doie zabaltzen zelula, gitxi mobitzen die, edo talderantziz, ez da, izango zala, gitxi gehitzen die, baina asko zabaltzen die, bale? Ontsi ikusiko baizepazten den horrekin, eta gero, maila bajukutan, bisek di bajuk. Hau da, zelula kopuru gitxi azten da, eta baitxe ber, zelula gitxi mobitzen die. Hau da, gitxi zabaltzen da, horitu morioi, baina zabaltzen doi, Beste abixadura batez, baina zabaltzen doi. Eta hemen taulan dauketezan datuk di simulazioetakuk. Osea, simulazioek zer esaten dabe, olako egoera baten. Claro, aldatu aldoguz hemengo bi parametro hauek gehikuntzi eta difusioie hainbat balixo emon aldotzea, ez da, baina apur bat, estandar batzuk emoteko zeintzuk. Pasatoztie, glioma, maila altuko glioma bat. Parametro bisek haundixe. Haundixe zer konsiderau leike? Haundixe konsiderau leike, gehikuntzie dela 1,2 amarra minus bi. 0,0 bider haunditzen dela bertako tumore kopuru egun bakotxeko, ez da? Hau haundixe konsiderau leike. Eta txikixek beste honek, 10 bider txikixe hauek, bai? Gehikuntzi 10 bider txikixe hau txikixe konsideraten da, datu klinikutatik, bai? 1,2 jartzoten magun, 1,4 jarri aldo, eta ez da ez zehatza. Di bataz besteko, segun zeintzuk gaixo hartzu zen eta abar, eta noraino lagatotzuen edo aldozun, datu horrealtatik emaitzak lortu, ez da? Claro, datuk esanguratzuk izeteko gaixo kopuru kantitate bat eukibiozu. 3 gaixo gazaindako kalkulutatik, ez, apurra gehitxuakin erabiltzen, gehitxuakin enbidie kalkuluk parametro horre lortzeko. Eta gero, difusioa dago gizonez, lehenengoko kasun altun, difusiño koefizienti altu konsideratzen da, 1,3 amarra minus 3 zentimetro karratu egun. Hau da, egun bakotxin, honetzen beste zentimetro karratu doiez horrek tumore zelulak zerebru garune abarketan esan daigun. Eta txikixe konsideratzen da, amarra bider txikixe hau, amarra minus lau, bale? Eta zer esaten da simulazioko datuk, emaitzak esan daigun. Glioma alto baterako, bisetan altu. Simulazioek esaten dau, 109, 163 eguneko bizi iraupena daukela gaixo horrek ezer asko gaitzen.
Eskozeu moten tratamentoik, ez dugu tumorrak entzen eta abar, bale? Ertain honetan, 388, 582 bitxarteko. Beste ertain honetan, asteriskoa zibitxot, ontsa esango zagaitzik, 55, 358. Eta bajuen, 1087, tumoria detektagogu, ez da ezer, hauxe da, bizi iraupena, ez da. Kalo, normalin, era honetako datuk, pazientikin egin aldoguz, baina nahi dauzan detektauz eta ez zebez izela itxa, normalena, moten jako tratamiento bat edo da besti, baina ospatza du moten, simulazioik, hau informazioik moten dau. Gero, ertain honek oso peligrosu di. Ze, klaro, hemen ikustugu, 50 egun bakarrik esatezu, eta zelan altuk baino, tumore altuk baino biziraupen behar bada gitxia ukileike. Ze, klaro, beko muga hori oso txikixe da. Asalpena oso erreza da, zer gertatzeako tumore honei. Bertako zelulako puru gitxi doiek gehitzen doi, baina denpori bidau gehitzeko, baina zabaltzen doi asko. Orduan, detektetako oso gatxak di. Ze, zabaldu di, baina igul ez da horren beste zelula makini detektetako beste horren beste dauzela. Orduan, tramposu di, izatezu, hortaine, bazta izango haitxarra, izeleike, inkluso maila altukuk, baino txarra hau ez detektetako gatxak dizelako. Honek simulazioako emaitzak di, benetazko simulazioako. Hori moten dago. Realidadeko emaitzakin nahiko antzekuk di, gero konparakot baten simulazioie eta reala, bale? Askotan gatsa da simulazioie reala ze pazienti bendazko bitxuaz. Eta exactamente igul ez dozu egin bakotxaz gauza bardin eta baina ipiniko gero grafika bat. Ereduk esaten dago, azaldu egunaz nahiko ondo aurrezaten dela benetan realidadin pazientiei zepazetan jakoen. Bale? Oinarrezko eredu azaldu dugu. Detektagogu gliomi ez goiz eitxasebez, bale? Baina, klaro, eredu horretan, oinarteztu goin ezebez, eredu horretan basartu lehikezia tratamentu bebai. Guk oinarte azaldugune da, hauxe eredu hau. Beran, ekuazinoie, garunan mugan segertatzen da, hasierako baldintza. Hori eredu azaldugu, bai? Oin, eredun sartu aldotxuaz beste informazio batzuk esan daigun. Hau da, sortu aldoguz beste eredu batzuk, hau da, beste formula batzuk sortu aldoguz nun. Esatot, eta tratamientu apliketen mogu, ze paseten da, ze pasauko da. Tratamientu apliketen mogu. Eta, epinitxuaz, hiru tratamientu. Ez da, bat, erausketa, hau da, operazioen gozau, eta tumori, kenduen geu, erausketa. Erausketan eredu eta gero, kimioterapia duen eredu eta radioterapia duen eredu epinitxuaz. Orduan, zelan geratzen di eredu? Ja behin hau ulertute bestik nahiko errezak die azaltzeko. Erausketa dunin, hau da, tumori estirpauen gogule, agertzen da, ekuazioie lehen ikusigune, bardin, oin hori bai, nostik eta aurrera hasiko kontetan. Basikona, denpori hasiko da kontetan tea handiago TR, hau da, operazioie jogunetik aurrera. Nahi jakin, operazioie egin eta aurrera ze pasauko dan. Ze, klaro, detektago tumora, pentsatugu, kendu ingeo, bale? Eta kendu eta gero, ze pasauko da, bai? Behar bada, minbizixe listo junda, eta behar bada hor gatu di batzuk, eta barriro txutxutxutxutxu, hasiko di mobitzen, hasiko di gehitzen, toma, hor da barriro, amendik eta ez dakizen baden porara. Orduan, erausketa, operaziotik, hortik eta aurrera azten askontetan. Garunaren mugako baldintzi bardin, burutik kanpora, ezin da urten nibizelulak, eta gero, hasierako baldintzi, purtsu bat aldatzen da, ze, klaro, hemen, 0 ipini bierran, erausketatik aurra zer? Erausketa egin dozunin, zenbat tumore zelula egon di. Hoxe bakarrik aldatzen da. Hau da, bakarrik aldatzen da, hasiko gazela eredu apliketan, operaziotik aurrera, esan da egon. Bale? Beste dana bardin. Orduan, operaziotik aurra zer, esan gozte honek. Bestik lehengu da, hau de, ezagune, segun eta materia zurixin edo horrizin, hau da, zurixin doizela, minbizi zelula gliomienak autopista aldez, esan da egon. Lau eratzi bidera harina, 2 bidera harina, difusinoi emoten da lau eratzi bidera harina, bale, lehenko modun, hause bakarrik aldatugu, hause. Aurrera, kimioterapia dunin zer sartuko gu? Sartuko gune da, lehenko eredu onarte, lehenko formuli onarte, eta gero esango, da kimisukin zenbat minbizi zelula jungo di, galduko di, hilgo di, orduan termino bat sartu biot kentzen. Eta sartzot ken, G, X, hau da, zozer, espazioan da denporian menpeku bider
inbizelula kopuru, ez da? Eta gero, denboriai dagokizionez be, hemen, esateot, kimioterapia hasidan aldigunin zenbat tumore zelula da zor, bale? Hoxe aldatzen da, bakarrik. Hauxe terminu eta beramen kimioterapia hasidanin zenbat tumore zelula daz. Eta, bueno, GXT honaz funtzioiaz, naiotena esan da funtzio bat eukiko gule kontrolako estena zenbat dosis hau esan emoten, eta dosi hori gure formuletan itzuli bida, traduzitu bida, zenbat tumore zelula hiltzeko kapaz izango da zure dosize. Hori sartu diot, bai ala bai. Vale, ez duzte importa sartzen da jako, ez dakizet produktu tarari zenbat hilgo dau. Gero badaki realidain ez dela asuntua, simpliz, egun pertsoni, baina, bueno, golako eredu batek, nahiko amaitza polizia gomaten dauz. Eta radioterapia oso antzeku da. Hau, zero naztega konteta, baina ipinial izango nahan bebai radioterapian momentu zenbat ebizelula dukezuz, garunetik kanpora estoi ebizelulaik, eta hemen funtzio bat, R deitxuzet, radioterapia R, erderatik inglesetik, bider C. Orduan, R honegaz, kontrolaukotena da, zema dosi mongozun, eta parentesi bitxartin zema tumore zelula hitxeko kapaz izango da. Eta, bueno, R hau izan alda oso komplikau, Hau da, teren menpeku izan alda, temporian menpeku, ze egongo dior aldiune batzuk zeinetan radioterapia emoten gata, oin ez, horrekintxot on-off, oin bai, baga emoten, oin ez, oin zero, oin ez dakizer, hau da, hori komplexutasun da noiz hartu alda. Bai. Eta difusinoko ebizientik lehenko modun, zebezot aldatu. Bakarrik, hause, eta 6 momentutan hasiko gazen kontroletan, zenbat tumore zelula dago zan. Bueno, honek izango zin, 4 eredu nahi nemazenak azaldu ez da. Berak gliomi ezerrein bari, detektau eta zepazete jako zelulei, operazioa itxeu, radioterapia, kimio, holako eredu matematiko bat egongo zan euren atzin. Bale, eta simulazio bat zelan eitzen da, hau da zelan segitzogu simulazioa, baina kontaute beratu da, gure garune, boxeletan banatuko gule. Simulazioa eitzeko, brain web database horrek, inkluso milimetro kubiko bateko, kubotxuetako materia arrez eta zurixan proportzioa emongo estela. Milimetro kubiko bateko egitxiei behitzaitzen majatzu, hau da esatezu, zenbat kubotxu, milio bat eta gerra mile. Bueno, zuk bertatik ata informazioa eta esan, ez, 1 milimetro kubiko kubarik bartukot lauku esan daigun, ez da, bestelan pilo bat kubotxu daukaz. Eta 4 milimetro kubiko kuaz be konformetan naz, hau da, erartako gauzak egin aldozu. Oin, bertan horri zen, milimetro kubiko bateko zehaztasuneraino. Daukezu hori baino gehiago, ez da, jasota. Orduan, garune badaukegu hor zatitxutan banatute, ekuazioa IP badaukeguz, parametro gixek badaukeguz, datu klinikituatik bataz besteko batzuk, esatozkuenak zelan doien zelula kopuru gehitzen, eta zelan doi izan, zelula horrek mobitzen, migretan, eta ixe dana dauket. Oin, klaro, ordenador batek zelan daki pertsoni hilda, bizi da, ondo doi asuntu. Hau da, ze momentu honetan, bai esango zte, espazioko leku honetan eta aldiune honetan, zenbat tumore zelula dago esan. Bueno, simulazioen beste datu batzuk erabiltzen dibe, bai, ez da. Alde batetik, bataz beste, informazioek esaten dau, esperimentazioek, gliomen detekzioei emoten dela 1,5 cm erradixu daukenien. Hau da, gliomik 1,5 cm daukenien, bataz beste, tak hortxe detektetogu, txikixago dizanin ez. Jarraitzeot. Eriotza itxi gora bera nos emoten da, esato jarraitzeo segeramen da informazio gisa. Eriotza nos emoten da, bataz beste glioman erradixu 3 cm danean. Orduan, simulazioa ez dugu, suposatzen, adibidez, 1,5 cm glioma bat detektago dugule. Eta ordenagailua izadutzet, 3 cm iritsi danean, hildaia pertsonia. Esan zenbat egun pasau bidaben, glioma hau 3 cm izen arte, eta esan gozte, 158 egun. Eta hori da, hemen dikipiniot esan, 158 eta asuntu. Nik hemen kontroletotena da, nos dauke glioma horrek 3 cm, ze hori da ordenadorentzako eriotza gertatzen dela. Orduan, gainera, ze gertatzen da eskanerretan eta, zezagun normalin, batez beste gliomen detekzioa egora honetan, radio horregaz emoten dela. Eskaner bateko autemate atalasea umbral, hau da, eskaner batek nos glioma bat detekteten dau.
gitxienez, zein izen bidau minbizi zelulen konzentrazioa dentzidadi zemat izen bidau. Bitxi gora bera honetxen beste, zentimetro karratu bako txin 40.000 zelula ez dago esan arte, eskanerrak ez daudetetetan. Hau da, askotan pasatzen zaitxu eskanerratik eta garbi da. Bai, egon alda garbi, baina pasaren da bai eskanerrak badaukela bere umbrala, bere atalazie, hortik eta bajua bada ez daudetetetan. Gero, difusio prozesu hau da, tumoreko zelulak azten da imobitzen, tumorin ja zelula kopuru bat dagoenin, bataz beste 40.000. Ordura arte, gehitzen doie, eta gero azten da mugimendu. Ordu nauke kontutan okibidot, eredun eta simulazioa botateko. Eta gero, esan bida asunto honetan, eredu bat sortu ogule, aldanik eta realena nahi ogu eredu hori zeti, ez da soluzioa itoketako moduko izan da isela, erreala, baina soluzioa nahi otopau. Eta, klaro, soluzio horrek ez dizela izaten, lehen 80 euro daukaz, egunera izteko zona falta gatez, ez. Hau da, emaitza ez da zehatza, eitzen di aproximazioen bidez, ez ziot jakin esakto hau da formuli, esango ztena, espazizun, hemen lekun, eta hemen momentu honetxen beste zelula hango di. Ez eitzen da urbilketakin. Hau da, di ekuazio batzuk, euren emaitza zehatza, ez dauela, ezin dela kalkulau. Orduan bioguz, aproximazioiek metodo batzu daz, orduan urbilpen bat. Orduan ja bi urbilpen egoguz bat eredu sortzeko, halako urbilpen bat egogu, eta gero sortu egun eredu hori horren emaitza lortzeko, beste urbilpen bat. Hau da, zehatza ez da. Bale. Eta honegaz asuntuaz, zer, simulazioako emaitza batzuk ikusiko guz, eta gero amaitzeko datu klinikukin beste konparaketa bat ez da. Hau simulazioa da. Bi glioma, bi tumore ipinitzuaz hemen, eskerreko partin, materia zurikue, materia zurixen sortu dan, batez be materia zurixe dagoen lekun sortu dan tumore bat, puntotxu baltzaz, markagot, txek, hortxe sortu dela, itxi gora bera, zaba itxi gortxe dagoelako zelula konzentrazioa ondixena. Orduan, tak, detektor nunda zelula konzentrazioa ondixena hementxe, hortxe sortu da, itxi gora bera, bale? Eta, ze pasaten da? Hiru sekzio ataguz garunanak eta diagnosisen, hortxe da, garunan sekzio ezberdinetan, ez da? Eriotzan, honetxen beste abarkau da, ikusten da, ez da? Azkira baten hauxe eukio da, zabaltzen jun da. Lerruek, lerro baltz lodixas, markagot 8.000 zelula milimetro kubikoko hautemate atalasean ikusiko litzatekeena. Hau da, hautemate atalase honegaz horretxen beste ikusiko naukez. Lehen ezagu eskanerreko makina batek 40.000 zentimetro karratuko, zelula. Orduan, olako atalase baten hauxe bakarrik ikusiko nauke. Baltzin dauena, bai? Gero nik apura zabaldu, urdinez, zona urdin bat markagot, zona urdin horretan, behitzu zelako zelula gitsi dago zan, 100 zelula milimetro kubikoko. Bakarrik, Claro, ordena hori nahi aldot, makina normal baten ezin dotein. Eta gero, zona gorrixe beti densidadea altukue. Eta hemen ze gertatzen da. Glioma hau 3 zentimetroko erradio eukitxera heldu da, hau da, paziente hau hilda, 3 zentimetroko erradizu hartu dugu bere tumoriek, 158 egun pasau di, simulazio honetan. Hemendik ona pasauko ginateke, 158 egunetan, bale? Ro eta lengo gehikuntza eta difusio alto batzuk sartutzaz, bale? Lengo 1,2 -2 eta horren. Eta gero, materia berrizeko bat, bardin, hemen sortu da, diagnosisen hau da egoeri dauket, eta gero, eriotza gertatu da egoera honetan, ez da? Zona baltza, 8.000 zelula milimetro kubikoko dagozena, urdine 1 zelula bakarrik dagozena, eta gorrixe densidade oso altu, ez dut definitzen bakixe, baina oso altu, hau baina ondixe haue. Eta kasu honetan, berrogeita izango zen pasauteko denbora tartia. Eta amaitzeko, simulazio bat eta realidadiaz konparetot de bai, simulazio bat eta realidadiaz konparetot, eta baino, ipintzot, simulazioa eta realidadik, ikusi egun ze pasatzen da. Maila altuko tumore bat hartzeot, hau datu orokorra da lehenengo eta behin ipinotena, gero grafik ikusiko gu. Eta maila altuko tumoritan, eredu honek, berrehun bat egunetako bizigiraupena moten dago, 7 batik ebeteku. Eta datu klinikuk esaten dabe, 6-12 ebeteku dagoela realidadin. Ez da, klaro, koefizientik aldatu itxen dit, eta hau,
bategaz da bakarrik ende, koefiziente alto batzutin da bakarrik ende. Orduan, nahiko ondo simuleten dago. Erradioterapixian simulazioiek zer erakusten dago. 5 egunetako tratamentu dizela eraginkorrenak, hortxe hiltzen dizela zelulaik eta geixen. Eta gero, kimioterapiako erakusten dago simulazioiek, materia horrezin minbizi zelulak hiltzeko gai gazela, baina zurixen, ez gazela gai guztiak hiltzeko. Emoten ari garen dosi simula honetan. Eta gero, ikin ninot, erausketa, hau da, tumori estirpa hoitxo gule, horko grafika bat. Eta, hau lan handitzen da? Ez. Hau lan handitzen da? Ez da, bez. Hortxe ikusten den orduan. Zer ipiniot? Beratzi gaixo, beratzi paziente, benetaskuk. Alde batetik benetaskuk, eta beste batetik simula hauek, bale? Simulazioak gaixotxuaz, egoera ezberdinetan, beratzi pazientikin, zelan. Alde batetik, erausketa ingo ziet, hau da, tumorik kendu ingot. Zema tumore kenduko zet. Eze berdin 0, nahi otesan, ez nogila izan erausketai. Ez da kenduko, tumorik. Eze berdin 3, kendukot, 3 diametro duen, 3 sentimetroko diametro duen tumorie. Eze berdin 4 sentimetroko diametro duen. Eze berdin 5, lapurtxu bat gehitxua. Hau da, horregaz nahi otena da, mengo apurtxu bat tumori, batez behortxe dago, baina apurra gehitxua nahi ota barkau, bale? Orduan, estirpazioa diferentik gehitxo guz. Ez dago itxan estirpazioarik, 3 sentimetroko diametroku leuku bosteku, bale? Eta simulazioa. Eta, simulazioa alde batetik, eta gero, benetazko datuk, zer? Klaro, benetazko datuk, beratzi gaixokin ezin dutxuaz horre simulazioa ikain, eitzezu gauza bat, bale? Orduan, horren antzeku izen aldan datu konparetako hartzotxuaz beratzi gaixo honek, eta datu klinikuk realak, K83 biop, hori jartzen da bena, jako bakarrik biopsia, hau da, eta da ikus zelako tumori dozar dauten, da radioterapia bakarrik aplikau jakuen beratzi gaixoei, bale? Eta gero, K83 S, horretan, egogu estirpau, 4 sentimetroko diametrokue, 5 sentimetrokue, eta radioterapixi, hau da, daukaz nazti nor, gaixok. Batzoi, 4 kendutzet, bestiei 5, danei radioterapixi aplikautzet, bale? Eta grafikan daukaz, honek beratzi gaixuek, zenbat denbora egongo di, bizirik, simulazioen arabera edo benetazko datun arabera. Urtik hemen, 0, 1, 2, eta gero, bizirik dago zenen portzentaia, beratzi horretatik zenmadaz gaixoek, zenmadaz bizik, barkatu. Orduan, hasieran, danadaz bizik, eguneko da bizik, bale? 2 urta, danak hildien. Bardin dozte, 4 sentimetroko diametro kendu gotziek, bosteku eta abar, bale? Gero, konparetako apur bat simulazioako datuk, simulazioako di honek. Eze 0, eze 3, eze 4, eze 5. Eta bere grafikoak, amendik dagozenak. Ez potkentzen tumori tiki horrek harinan hiltzen di, ikusten da, ez? Asko jota, azkenengo hiltzen da nabe, urte bat eta pikure heltzen da. 3 sentimetro diametroko kentzen bot, urrengo izango zan, apurtxua gehitxua. Bai? 4 sentimetro kentzen bot, apurtxua gehitxua. Eta bosteku, pilo bat endutzeu, baina landa guzti, 2 urte eskasera. Simulazioak erakusten dau, erausketi be, ez da bela moten oso emaitzarik, gaur bizi iraupena, garen dozte ixe, 3 sentimetroko diametro kendu, lauku bosteku, ez da gula ezberdintasun askorik, urte bat geixen ez, eta simulazioa da, baina konparetot gero, benetazko datu klinikokin, K83 biopsia itzau da radioterapia motzie, bai? K83 eze, beste beratzi gaixo, klaro. Beste beratzi gaixo horrei, kendu jakue, 4-5 sentimetro diametroko tumorie eta radioterapia mon jakue. Eta izango zin, hemen dago esenak, ez da? Bata dause, ikusten da ez? Tumorik ez doken dut, bakarrik radioterapia, hasieran danadaz bizik, taka, ikusten da ez? Nora heltzen dan. Eta bestie, K83 eseko da, 4 eta 5 kenduzetena, hau da, antzera. Benetan, konparabiko neukez, simulazioa eta benetazko datuk, honek di nire 4-5 diametro kendutezenak, hemen 4 sentimetroko diametro kendu, hemen 5 eta ikusten da pentsatot ez. 4-5 kendu osunin, kurbi izen bitxarte gatzen da. Hau da, simulazioa nahiko ona da.
nahiko ona da. Bai? Eta honekin, amaitzen juteko, ja amaitzot honegaz gainera, la pregunta del millón, matematikak gliomak sendatu leikiez? Erantzune da, argi eta garbi. Osea, mediku, behakaso, eta abar, ez da. Matematikak ezin da bez gliomak sendatu. Oin, zertan lagundu aldabe matematikak, hau da, tratamendu matematikoa deitzutzet, zozea deitze garen tratamendu mediku lagundu leike, tratamendu matematikuk lagundu leike, zetan. Gliomen dinamiken inguruko informazioa jakin aldot, ez da? Jakin aldot bai, ezautu aldot, tratamendu zagaitxik dagozan, hobeto, txartua, kasu honetan, emaitza nahiko kaskarra dauki, hiru tratamendu, zagaitxik dagozan tratamenduen ondoren hain emaitza kaskarrak, ez da? Gero, ohiko irudi teknikak daukien hori umbrala, mibizelulak hautemateko, simulazioetan guk hori gainditu aldugu. Nik irudi batzulen markautxuaz, ez hau-tela, 100 zelula daz bakarrik, ez dakit milimetro kubikoko edo, 100 bakarrik. Esan aldo, horraino heldu da, eta zure makinik ez dut zango. Zure makinik hori detektetako 40.000 zelula inguru egon bidabe. Hori beba simulazio bidez gainditu aldot, ez da? Baina, alan eta guzti, ezin da ziurtatu. Eredu matematiko honetatik informazio dana atatan gau zenik. Hau da, bentaja batzu dukuz, baina ez dakit zer ez nagoen ataten, bai? Ez ziurtatu dana gau zenik ataten. Eta, bentaja batzu bai, hemen aparte bitxotxuaz, moten dauterik gaixo hipotetikok sortzeko. Hau da, suposatu daigun, olako gaikuntza bategaz, olako difusioiaz, eta hauxe tumorezati sekentzot, ze pasauko zan? Kirofanote paso gari, bakitxi gora bera hau pasauko zan. Eta, dato kliniko batzukin konparaute, ikusten da eredu nahiko ona dala. Orduan, gaixo hipotetikok sortu aldotxuaz. Zer, zu gaixo badokusunin, benetan, ez izuzu horri edozein gauza aplikau. Eta menos da, honi gaixoa jau inbotza, honi hau, eta hori koefizientia hau aldatuko gu, eta baina hau besti piniko gu, eta hau da, hori aukeri moten dau probetako, esperimentetako. Eta gero, seguramente, simulazioiek erabilgarrixek izen leikez, aurrerantzin sortu aldizen tratamentuk, benedazkuk, biologuk, matematikuk ez, medikuk eta sortuko da bezanek, apur bat laguntzeko. Hau da, simulazioiek, behar bada, da nik uste baiet, baliagarrixek izan aldi, benetazko tratamentu sortzeko, ez da. Eta honekin, eskerrik asko zuen arreta gaitxi, espero, zozer, ulertuko zen duela, zer baiet, eta galdera izan da. Eskerrik asko, Eli. Betiko latxeik, galderantzako tarta atakau, nagoretauke mikru, eskualtza eta bera izkatu. Galdera bat. Bai? Eskerrik asko, zemoten gaia oso atxizeko zola, eta oso sortu betetik dutzen atrapa dugula. Niri atentzioa ditu gozte, esan duzunian derivatu arruntak eta gero partzea, gero duztein zer, izabaltza ipini duzunian 3 puntu, posizio 3 puntukin definituta geratzeko, gero, difusio koefizientian, konstantzin, agertzen den unitatea izan da zentimetro karratu. Zati egun, ez da? Bai, egun, adibidez. Zeitzik, ez da nartzen difusioa espazio osoan, 3 dimenzioetan, bezik eta bitxan bakarrik. Bai, oso galdera hona da, Oso galdera hona da, bai. Eredu beste bat sortua izango gandun bai, hori difusio koefizienti doiela, zenbat volumen abarketen dabe zelulak egun bakotxeko. Olako bat sortu ala izango zan, eta nire burun olako bat etorte jate. Oin, eredu hau, da sortute zenbat azalera, ze azkerin nahi gogu bierra garuneko sekzinoiekin, ebaketakin. Orduan, ebaketakin, barendozte hartzi holan, edo bestera, edo eta goitxi bera, ez da, sagitalak, koronalak eta bestik axialari, ez da. Orduan, horrekin nahi gogulez bierra, horregaitxik da ipinitxe, hemen eredun, zenbat azalera abarkauko daben egun bakotxeko. Horregaitxik bakarrik. Baina, benetan ipinal izango ondo, zurratu zuen modon. Bai.
Eta egiz izan oso ariketa hona da, ikaslekin eta behitzeko, esateko, unitatik koinziditzen dabe, bai, unitatik koinziditzen dabe zentimetro karratuz egunekin adibidez, baina bai, koinzidual izango gandun, milimetro kubiko edo zentimetro kubiko egunekin apurtxu bat unidadik aldatute. Kontzeptu izango zen, zenbat volumen abarketako kapaz di zure zelulak, kontzeptu apur bat ezberdin, eta hemen da, zenbat azalera, beti bezek zinoi daukegu zelako burun, abarketako kapaz izango die. Bai, oso da galderi egiz izan, bai. Galdera gizagoan. Bueno, nik banaukazen iruzpalau. Egiz esan, ezagun loke bi alderdi daukel, honek gaixak bi alderdi daukela, ez? Bat matematiku eta beste bat bizkat biztera laua dana. Eta lauen matematiku komodua sentiuten azelez, horrezen dut. Zentzazioen mozta hurbilpena erabili duzunezuk erabat analitiku dela. Baina bizkat lotute ondala 2 hilabete amene hozan ponente batei erakadimien artifizialen inguruko ikaldi bat emoan. Eta bai berbaiban hurbilpen igual estokastikun ingurun bizkat. Orduan, lerro horretan ikusi duzu lanik predikzioik etxeko orduan eta datu mehatzaritza eta olako adimen artifizialeko beste enfoke bat erabilitzen? Bueno, alde batetik, esateztezun nahiko ikustegi analitiku daukela, hau da, formula zehatzak agertzen dizela horre eredun, hau formula zehatza da, hori ez dugu askatzen, horren aproximazio bat, horren hurbilpen bat askatzogu. Zelan askatzogu zonek guk, zelan askatzogu? Elementu finitu erabilitxe. Elementu finitu gainera zelan, garune, zatitzu ez dakizen bat elementutan, milioi bat inguru, adibidez. Eta eitzen duguna da, hurbildu tumore zelulen kantidadie, hau da nahi jakin tumore zelulen kantidadi, olako kuadrotxu voxel bakotxin. Orduan, hori da zirako eredu, baina eitzen duguna da, elementu finitu aplikau, hau da, garune voxel diferentitan sartu, eta gero hurbilpen gehiago. Hori da ziran dugu eguneko azinoi, baina izogu hurbilpena eta hurbilpena. Elementu finitu utzekin. Orduan, analitiku ez gabizela erabiltzen, hori ezetzako. Eta gero estokastikoik ez dut ikusi, hau da, estokastiko nahi zuzan, adibidez, bilaketa metodukin eta emaitza lortzi. Esango, gaixotasunan ibilbidi modela baik, datutan oinarritu, salto hori, eta predikzioa egin zuzen. Bai, daukozula ez dakizen bat gaixo, tarari, eta hone gaixoek aztertute, ez dut ikusiolako, ze, klaro, zure esumon, datutan oinarritute zema gaixo biosuz. Hemendik, sozer ganorazko atateko, beratzi gaixoekin ez dauket, nipa empezar esaten dena. Hau da, ikulbitxuaz, 1000 gaixo edo geixa. Eta, klaro, nahi bote erausketa batek zelan funtzioten da ben ikusi, 1000 gaixori erausketa bakiru zer dan, Euskal Herriko ospitxeletan ezin da. Eta esatutenik, hau da, datu asko bizuz, basuratosun, datuk analizaute esateko, koefizientia hauxe da, besti hauxe da, eta gitzi gora bera honek liomik holan funtzioetan dau, datu asko diot, paziente real asko bidi, ez dut ikusi. Zuri erantzun den. Ezkerrik asko. Bai. Bueno, neukun dut beste bat. Gaurre gliomak atxik berbaizu, baina hori ekuazinoi traslada alkoholitxak beste minbizi motan batea? Beste minbizi mota batera, hauxe ekuazinoi ez dut ikusi, hauxe ekuazinoi, beste minbizi batzuk modela aldi, hau da, sortu aldugu bere eredue, hau da, sortu alduguz bere ekuazinioiek, ez da? Esan izango hau, zeren gliomak nahiko tumor berezisek di, zabaldu eta gehitxu etxen di. Orduan, ekuazio oso berezise da, zabaldu gehitxu. Bakarrik gehitxu bada, baina ez da olako zabaltze esanguratzuik, nahiko zabaltze esanguratzu egon bidau, ekuazio honek funtzionau da izan, honek bere honek esan funtzionauko, beste eredu bat sortu biko zan eta abar. Hau da, azkenin daukezun eredu zelan munetan dabe, daukezun datu, beste behin bizi bat daukezu,
proba batzuk enbizuz, eta hau terminu gehitzen mot, eta hau kentzen mot, eta hau ez dakiz zer, zelako eredu dauket, lehenengo probak enbidi. Eta gero, konparau gainera, benetazko datukin, eta esan, honek, moten dau, nahiko ondo funtzionetan da bela. Orduan, ez dut ikusi beste minbizi bat, hain ondo modela dute, hain ondo, hau da, realidadiaz hain bat datorrenik, ze hau oso bat dator, ze astitako errori, desberdintasune bakarrik egoti, eta astitako bati aplikautzen gaina, ez izu, zehaz, egin, ze honi aplikautzen horren beste redatea bezala, oin ze dosi tal, zelan dakizu zen bat ilitxo zuzen, zen zelula itxo zen. Ez dut ikusi beste eredu bat. Sortu alizengo zen, igul esain ona. Lanain debeti sortu bat da, ez da? Oin, askotan aldaketa askogaz, aldagai asko sartute, eta gero soluzionitopetako gatsa da. Beste galderik? Nauko kontazkan orduan. Zu matematikari izan, eta zabiz medikuntzako arlo baten matematika aplikaten, ez da, simulazioek etxen, eta esperimentu realakin, maitza realakin konparaten. Beste galdik esan duen medikuk, zelan hartzen dabe lan hau? Zu azkanin, euran arluza zartzen, eta ezaten gaixotasunak zelan aurren gora ben. Ze horiak asko? Zelako... Zelan hartzen den zure lana, eta zer relazio da kasu horrek? Guk kalkulo batzuk eitxo guz bakarrik, ez daukegu ez dakizelako hospitxela eta erlazio bat olan, ez da? Orduan, esan aldot, entorno batzuten oso ondo hartzen dela, baina ez daukegu bez hori. Gu azkenin mugatzega dator real batzuk, emotoskusenak, medikoren batek batzuk erabilita segurtaten daben, erakutzi eta fuera, hor geratzen da. Hau da, gu geixara ez gaeltzen. Beste jente bat, badakit, hospitxela hundixo hauekin eta ez hemen, Euskal Herrixen, beste herrialde batzutan, bierrein da bilena, erlazio zona da, hau da, kodo. Helburu, zelan aurrein aldotza horri, zudakizunaz, mediko modun, zudakizunaz, biologo modun, zudakizunaz, klimiko modun, zudakizunaz, matematikari modun, ondo. Elkarlana, disziplina arteko tasun hori, aberazgarrixa ikusten da, emaitzak lortzeko oso importanti, eta ondo ikusten da, bai. Guk, datu erreal batzukin, simulau dugu, baina ez daukegu olako erlazio bat hemengo hospitxelekin, horren beste paziente ez da horrek olako simulazioanak eitzeko, hau da, bat amateke motoskuz, beste herrialde batekuk, konkretuki, eta simula bat dugu, eta hor geratzen da gure zera goin. Hospitxela hundixoekin eta beste herrialde batzutan dauzenak ondo, euren helburu da, daren artin, olako disiplina arteko talde batek aurre itxi gaixotasuna. Usietxen da, etorkizun baten. Bai. Bueno, espera galdera gexagoa, eskerrik asko li etortzen den, txalo. Zuek, danoi.